non ci sarien da Kulma Challenge honen garaie bi egun sektoreko eguna izan da, bigarrena garaipenarekin itxi duzu, nola junda atxaldea? Bueno, ba, lasterketa gogorra izan da, lehenengo bueltan atake oso handi bat egin duane, repetxoan, eta, bueno, erarekin jatea lortu dut, baina gero atzeko talde bat harrapatu digu, eta orduan bigarren bueltako repetxora itxaron dugu, eta repetxoan berriz ere biak joan gara, eta metara. Aneren itzala zinean gaur? Bai, bueno, gaur beraren atzean joatea zen helburua eta ba, hori lortu dut. Bera indartsuena izan da Maldagora, baina esan dezaku utxo gara bera garaipena oparitu dizula. Bai, bueno, azkenean lagun honak gara eta, bueno, ba, ja esan dit garaipena utziko zidala berarekin heltzen ban nintzen eta azkenean ba, garaipena utzit. Hiru eguneko aste gogorra, hiru egunez ibiltzea lehian, imaginatzen nekatuta, baina balorazio honarekin. Ba, hiru egun gogorrak izan dira, Espainiako txapelketak izan ditugu eta bi lasterketa hauek eta, bueno, ondatera dira guztiak eta pozik. Zorionak. Eskerrik asko.